Eskularruak eskuartian izan arrean, gaurkoan ez du ez boxeoan ingo, ez boxeo jaialdi batera ez gafango. Talde baten sorreran inguruan berba ingo dugu, izan be, Arrasateko gazte talde batek Matraia taldia sortu dugu. Aitor Etxezarreta eta Manes Karabiaz. Atzalde hon. Esan dut, Matraia taldia sortu duzuela, baina, zei da zuek jakingo zuen hobeto Aitor, azalketan zer dan Matraia? Bueno, Matraia Mondragoeko gazte talde bada. Azkenen baten ulertzen dagoena badagoela kirola itxeko beste modu bat, eta inleikela kirola modu libre eta autogestiono baten. Ikusten du horra atzekaldian, badabitzela, boxeo, kickboxing, halako bat praktikaiten. Zeuen oinarrixia hortan dagoelako, zeuei hori guztain zatzuelako, baina badago goraka datu bai, ez? Jente gazte asko guztain sakon kirol bada, guztaiten hasien kirol bada, hemen Arrasaten be boxeo jaialdixak egiten dira, Bergaran be bai, bada gorakadan dagoen zerbait, ezta? Bai, guk eramatzagu urtetxo batzuk eta gisa esan garai hartan, urte gutxi batzuk, etzala hain ezaguna edo, ez? Hain ezaguna praktikatzen dugun kirola hot, eta azken aldizan, azkenengo urte inguruen gorain dagoen zer da, ikusten da, Arrasaten bagarrik, eta bai. Zeu hortan diartu zuen. Biharren bat edo ikusi zebein, taldia sortzeko orduan edo utzuneren bat edo atzeman zebein, esateko Matraia sortu gura dugu, eta jentiari zio zer eskaini gura xau. Bai, azkenen idei dator batez be, ikusi gobelako zailtxasun bat egoela Mondragoen, Mondragoen eta bai inguruen, kirol minoritario asko, kasu honetan kontaktu kirolak, esan zuten bezala modu aske eta autogestionau baten itxeko zailtasun hori, somatu gauen. Gainera, Manesek esan dagoen bezala bai, gorakada horren arire be, bai somatu dugu zailtasun bat, mundu danak eskuragarri eukida izen horrek kirolok, modu debalde eta hori, eta modu... Hortu egialdetik malgoa izango den espazio bat, eta... Bai. Eta modu pribatu baten ez dan erabaten praktikatzeko eta aukera aukitzeko. Orduan zuen helburua, pentsa dut izango dela hori, ez? Esaten zuen doako zerbitzu bat edo doako aukera bat eskainketia eta modu seguru eta aske baten, ez da hori da zeuen helburu nagusia. Gure asmoa da proiektu autogestionau bat garatzie eta debalde izango dana eta geure artien kudatuko dana. Ez dakit taldia gaurkoz ze puntutan dagoen, esan duzu Manes urte bete pasatxo edo badamazuela honen bueltan lanian edo bentsat oin kaleratu badozu ebe, oin Matraia ezaguketara eruan badozu ebe, basoia zeila ez, denporatxo bat ikusten ez dan lan hori edo egiten ez. Oingoz Matraia lantalde bada, urte bete inguru sortu zena, Aitor esan da moduan, azaldu dagoen utxune horrei erantzuteko asmoz. Eta, ondion lehenengo fasien gauz, baina poliki-poliki urte bete daro egu udaletxiaz espazio bat edo adostu guran, Aitorrek azaldu dagoen hostien aipatu dagoen horrei erantzun bat eguteko. Zuen nahi nagusisia hortaz, gaur egun kalian iten zabitzen jau, eta gaurkoan erreportaje honetan kalian iten zabitzen jau, toki itxi baten eta autogestiono bat ez. Azkenean hortan mugaketan da, ez proiektua. Bai, mugatu baino gehiago nik esango neuke gure helburu nagusixe bai dela,
hori esan duen espazio autogestionago hori lortzi, ez? Baina, bueno, bitxartien ikusten duzu moduen, geldi ez gauz, eta bai hori ez, taldi lanien dabil, eta bai dauko asmoe, jardunaldi eta saio ireki ezberdinek itxeko, eta bai, eta hori, esan duzu moduen, irekisek izango die, eta mundu danantzat pentsaute egongo dien estuek. Gaurkoan 8 bat pertsona elkartu zai, ez dakit danok zain boxeo egiten duzuenak, kickboxing egiten duzuen batzuk, akaso batek ez dau kontaktuzko kiroligin sekula eta noski horreinako betokixea gongo litzake? Orokorrien kickboxinga praktikatzen dugunok osatzen dugu, esperientzia ezberdinetakoak, baina badauz rugbyxa edo beste kirol batzuk praktiketan dagoen jendia. Eta, isa zen naiz eta hasiera baten, eta ideia orokorrien hori kickboxinga praktikatzen dugun, kickboxinga dela eta hasi edo sortu, motzegun erabilera edo, ez dugu bakarrik zabalduko kickboxinga praktikatzeko, baizik espazioak berak enbuten dagoenerako. Ez dakit, yoga, dantza edo gimnasio bakarrik. Naiz eta oin hasiera baten taldia sortu dozuenok ala gozatzen dozulako, kirol horrek praktika egin dozuelako, kontaktuzko kiroleta bideratuta ongo da, baina ez tozu gura hori alde batera jaetia, baina zabalketako asmo dizu. Ez, ardatzetako bat bai, ardatz importantinetako bat bai izango die kontaktu kirolak. Baina lehen hau esan duen bezala, kirol minoritario, beste kirol minoritario batzuetan bezentrauko gari. Eta azkenen Manesek aipatu dauen moruen, bai gimnasioen inal izango dien beste hainbat kirolbe bultzatuko ditugu, bai izen lehik ez bastakit. Yoga edo dantza diferentiek edo... Eta akabateko bikote. Inok matraian sartu gure izan ezkero zeuek egingo dituzuen saio ireki edo ekitaldiren batea fanatia gure izan ezkero zela inleke? Bueno, hori, publiko egin ginen Instagram kontuak zabalduz, hori zen lehike bitarteko bat edo. Ez dakit, korreua hortik partekatu zen. Bestela lagunen artien... Lagunen artien ahazagoz, eta hurrengo datorren aste edo mendik bihaztara antolatzea pentsauta daukegun hurrengo ekintzara gerturatzea, edo ontsa espada be... Bai, horren barri be eukiko zue, eta gonbidatu goguak ondan nahi. Hori da, azkenien gure baloriekin bat itxen dagoena eta gure gana gerturatzeko prest dagoena, ongi etorri izango da. Oso ondo, eskerrik asko, geuri gaurkoen hartzeiatik eta eukiko dugu zeuen berri. Eskerrik asko, bikote.